Arratsaldeon, ongi etorri kolapsoaren aurkako bigarren mahainguru honetara. Izan ere, taldean pentsatzen izan du ginen, maiatzak 7an HTN-en aurkako eguna dela eta nolabaiteko aperitif moduan alako, ziklo bat edo mahainguru ziklo bat edo egitea, eta bururatu zitzaigun zer ez dagoen hau baino gai potolagorik, ez? Gairik potoloen hautatu genuen, ez? Kolapsoa. Ze izan ere, azken aldi honetan, bolo-bolo dabilen terminoa da, urtea da mazkigu, ez? Kolapsoa gora, kolapsoa bera, edozein liburu, edozein pelikula, edozein katedra dun ari da kolapsoaren inguruan, ez? Badirudi nahiko adostasuna handia dagoela, adituen artean kolapso ekosoziala begibistan dugula, batzu gainera esaten dute ja kolapsoaren atarian gaudela, 2008ko krisialdia dela eta gero koronavirusa, gero orain, gerrate askoen artean Europan dagoen gerrate hau, eta esan bezala hitzetik hortzera, ez? Dagoen konzeptua dela, kolapsoa, eta guk hautatu genuen asmo batekin ez normalizatzea aldera. Osea, guk ez dugu normalizatu nahi, guk ez dugu onartu nahi kolapsoa gauza ekidin ezina denik, ez? Guk pentsatzen dugu kolapsoa borrokatu behar dugula, ze izan ere kolapsoa fatxa da, kolapsotik ez dugu ezeronik jasoko, baina pentsatzen dugu, hori ez, aurre egin behar zaiola kolapsoari, eta benetan ez badugu aurre egiten kolapsoari, benetan azkenean harrapatuko gaitu. Orduan, biztan da ere ez dugula etxipena sortu nahi, ze badire diskurso kolapsista batzuk oso etxipen zaleak, eta guk benetan pentsatzen dugu itxaropenez edo, nolabai aldaketa sozialarako bidea eman dezakeen kontua dela hau, eta nolabait itxaropen puntu batekin begiratu nahi diogu guztiz katastrofista izan daiteken kontzeptu hau, ez? Orduan, gure helburua da, mahainguru ziklo honen helburua da batetik hausnartzea kolapsoaren inguruan, eta hortarako 3 esparru ezberdinetatik hautatu dugu. Aurreko asteazkenean aztertu genuen nolabait ekologismo sozialen partetik, ikusmoldetik, heldu den asteazken ostegunean nolabait ekofeminismo perspektibatik edo aztertuko dugu, eta gaurkoa nolabait pentsatzen genuen klase borroka ikuspegitik ere aztertu beharko genukela, ez? Hori dela eta planteatu dugu gaurko mahaingurua, nahiko izen provokatzaile batekin, hautatu genuen klase borrokari gabeko ekologismo lorazaintza da, eta, hortarako ikusmolde honetatik gaur baditugu 4 hizlari, lehenik eta behin HT gelditu taldekidea, Gorka, nire eskuin muturrean, gero aintzan etorri zaigu Ernai erakundetik, gero Julen jardun erakundetik ere, eta azkenik Odei etorri zaigu Bizkaitik Sukar Horia kolektibotik. Erkiba.
aurrekoan egin genuen bezalaxe, pare bat, lehenik eta behin, igual aurkezpen motz bat, izango da, 3 minutukoa edo, gutxi gora bera, talde bakoitza zertan dagoen eta nondik norakoak, eta gero, ja, urrengo galderak. Urrengo galderak izango dire 5 minutukoak, eta gero, hori bai, igual, garrantzia handia eman nahi diogu baitere aurrekoan bezala publikotik sortzen den debateari ere eta gure arteko debateari ere. Ordun hori zuena da hitza. Lehenbizi Gorka? HTren aurkako borroka 1994 urtean hasi zen, urte asko daramazkigu Hego Euskal Herrian batez ere, iparraldean gelditzea lortu zuten. Obrak Urbinan, Araban 2006an hasi ziren, Eusko Jaurlaritzak dio ia 2026rako lortzen duten abian jartzea beti ere tren geltokiak hiriburuetan egin gabe, urteetako borroka da, David Hoyos ekonomilaria dena Euskal Herriko Unibertsitatean esaten du atzerapen hauek oso garesti eta inondik beharrez den azpiegitura bat delako dela, eta edozein atzeraldi ekonomiko, rezesio, edozein krisirekin diruak beste toki batera doazela, eta hemen ere obrak baditugu, Tafaialdean orain, eta guk esaten duguna da, hau gelditzea badagola, kolapsoa heldu omen da, eta borrokan jarraitu behar dugula honekin ez, hori da pixka bat. Atxaldean, aitun zaitez. Ni entzanen naiz, bastandik heldu naiz, eta ernaiko kide bezala parte hartuko dut gaurko mai inguruan. Eta, gehienek ezagutuko duzu igual zer den, segura eskire, igual ez dut azalpen gehiagin merezi baino. Ernai Euskal Herri independiente, Euskaldun sozialista eta feminista baten alde lanean ari den gazte antolakunde bada, Ezkerra Abertzaleako gazte antolakundea, eta gaurko mai inguruaren arira, behin eta berriz berretsi izan dugu sozialismoarena, ekologista garela ere bai erratera gatoz ez, nola betere. Eta, egia da, gure hortzimuga balimada Euskal Herri independiente eta buru jabe bat, ez? Nahi eta nahi ez izan beharko dela hau ekologista, egingarri izan dadin gaur egungo kolapsoaren testu inguru honetan. Bestalde, gazte antolakundeen einetik, ernaik gazte problematiketatik abiatzen du zapalkuntzari gabeko gizarte baten eta mundu baten lanketa hori, eta 9 urteko ibilbidearen ondotik erran daiteke, erakutsi duela herri honetan oraindik badagoela proiektu horren alde lan egiteko gogoz dagoen gazteria bat, eta gaitasunak dituela horri aurrera egiten segitzeko. Ekologismoaren hildoak hartu izan du espazio bat gazte antolakundaren barruan, baina orain da garaia agian testu inguruagatik eta beharragatik behar duen espazio hori ematen ari zaiona, aitortza hori ematen ari zaiona, eta egin behar zaio aitortza bat ere orain arte egindako borroka horri edo lan horri, gehien bat borroka ekologista ditzen altzaio, proiektu txikitzaileen kontrako borroka, batzutan ez dakigu ongi non dagoen hoien arteko tartea, baina aipatu behar dugu gazte mugimenduak eta gazte antolakundeak izan duela berezizko indar bat edo jarri duela Euskal Herrian eman izan diren azken urtetako borroka hoiek garatzeko eta eman dituen fruituak emateko. Aipatu dezakegu Aroztegiakoa, Zubietako errostigaren kontrakoa, HTaren kontrako mugimendua bera, Kaparrotxuko makroproiektuaren kontrako borroka, edo Bardetako tiropoligonoen kontrako borroka herribera inguru hortako gazten partetik ematen dena, ez? Eta, besterik gabe, espazio berriak zabaltzen ari garela borroka honi dagokionez, eta gaurko mai ingurua bezalako espazioa guretzat guztiz aberasgarriak direla, eztabaida hauek ematen segitzeko eta perspektiba berdiak jasotzeko eta eztabaida zabaltzeko, así que mil esker gonbidapinagatik. Ni Julen naiz, jardun koordinadoraren izenean nator. Eta, pixkate azaltzearen, jardune 2020 urtean sortu egiten da.
Euskal Herrian antzematen den edo nabaria den alternatiba irautzaile baten gabezien ondorioz. Eta, pixkate koordinadora izaera hartzen du, hain zuzen ere, independentzia eta sozialismoaren alde jarduten duten antolakundeak batu eta hauek proiektu integral baten baitan nolabait enmarkatzeko, ez? Azkenean ulertzen dugu, alternatiba bera, integrala izan beharra dela, kapitalismoak aurrera ematen dituen zapalkuntza guztiak borrokatu behar ditugulako, bakoitzak modu isolatuan eta bere borrokak aurrera emanez, baina guzti hauek proiektu amankomun baten baitan, eta horrela bakarrik ulertzen dugu zapalkuntza hauek gaindituak izan ahalko direla. Ulertzen dugu zapalkuntza bakoitza bere esparrutik edo bere kabuz borrokatuta ezinezkoa biekatuko dela, hauek benetan iraultzea edo gainditzea. Zentzu horretan, 2020 urtetik antolakunde ezberdinekin izan ditugu hartu emanak, eta proiektua bera handitzen joan da denboraren poderioz, eta ulertzen dugu edo gure helburua da Euskal Herri langilea guk subjektu iraultzaile gisa identifikatzen dugun estratu soziala, konfrontazio parametro batzuetan jartzea, konfrontazioa ulertuta, azken Euskal Herri langileak bere kontrabotererako tresnak sortzea, eta azkenean bai Espainiar zein Frantziar estatuen hegemonia bera gutxinaka igatzen joatea, horrela Euskal Herri langileak bere tresna propioa garatu eta proiektu politiko propioa garatu ahal izateko baita ere. Eta zentzu horretan, integraltasun horren baitan baita ere kokatzen dugu, nola ez, ekologismoan aldeko borroka, ez? Ulertzen duelako azkenean, gero garatuko dugun moduan, egun jasaten ari garen krisi ekologikoa kapitalismoaren ondorio zuzena dela, eta berau borrokatzerako garaian, zentzu edo modu integral batean borrokatu behar dugula ulertzen dugu. Ni Odei naiz, Zukaroria kolektibotik nator, eta Zukaroria da Bizkaian duela 2 urte eta zenbait hilabete osatu genuen talde bat, krisi ekologikoa lantzeko perspektiba integral batetik saiatuz behintzat. Eta gure jardunaren barruan egin ditu hainbat hitzaldi, propaganda ekintza, desobedientzia zibil ekintzaren bat, eta gero ere parte hartu dugu nahikotzein bat plataformetan, azkenan gure indarra mugatua da, adibidez proiektu txikitzaien kontra, hor adibidez bereziki Bilbo inguruan Supersur autobidea zabaltzen da bitzorain, eta izugarrizko sarraskia izan da, ja lehenengo partea sarraskia bat izan zen, orain jarraitu dute horrekin, gero ere klima aldaketaren goibileraren arira ere hor antolatu ginen Bilbo mailako beste hainbat talderekin, eta hori neuki dugun azken dinamika potoloa argindarraren presioaren garestitzearen arira izan da, eta hori dakitzen. Eskerrik asko gonbidapena baitik, eta orain sakonduko dugu gehiago gaiagoetan. Erki norberaren kolektiboen aurkeztu ondoren, orain dator lehen galdera, galdera potoloa. Zer planteatzen du zuen kolektiboek kolapsoari aurre egiteko? Kolapsoa badago, benetan kolapsoa dago, jende pilo batek esaten du, ez dagoela kolapsoa. Edozein jende, edozein auzokide, gobernuk, multinazional, erakunde politiko esaten dute ez dagoela. Edo aldaketa klimatikoa, azkeneko urteetan ematen du baietz, baina ez dela inlarria. Edo adibidez, kapitalismo berdea deritzen horrekin, edo berreztigarrien eta teknologia txundigarriekin, berdin bizitzen jarretuko dugula, ez? Hori da asko esaten dutena. Hemen axioma bat bezala jarri dugu kolapsoa du dela, baina jakin behar dugu jende asko ezetz. Eta igual pixka bat marxismoko definizio bat hartuta, klase borroka eta langile eta esplotatu eta esplotatzaileen arteko dinamika hori Marxek azpiegitura bezala deitzen zuena,
azpiegitura bai, gainegitura izango zen hori dena gero ideologikoki, bai erlijioarekin, bai politikarekin, nolabait ere estalpea ematen diona, ez? Eta gaur egun, nik uste, klase borrokaz ari garenean, ideologia hor dago, ez? Gaur egun esango genuke gainegitura hori, zeia erlijioa gero ez da gutxi dukan, borroka ideologikoa dela, ez? Beste batzuk, eskuin muturretik, borroka kulturala esaten dute. Esaten dute, adibidez, Europa txuri eta kristaua arriskuan dagoela, ez? Eta hori da, borroka kulturala, ideologikoa, eta hori ezenbesteko tresna da gurean, ez? Adibidez, Marxek esaten zuen, ez? Klase burgesiak esango du bere interesak, jendarte guztiaren interesak direla. Hola salduko dituzte. Malcolm Ishak, guk esaten dugu ekiz, baina berez da Malcolm Ishak, esaten zuen, kontuz ez bagabiltza, zapalduak gorrotatzera eta zapaltzaileak maitatzera eramango dituzte komunikabideak. Gaur egun, komunikabide horiek dira, sare sozialak dira, ez, kriston indarra dutenak, ez? Ja ez gaude gizarte postindustrial batean, ja gaude komunikabideen eta gehiago sare sozialen horretan, ez? Orduan, ikuspegi hau, aintzat hartzen ez badugu, nik uste borrokaren erdia uzten ari garela, ez? Ukrainako gerrarekin ikusi da oso ongi, nola bapatean Putinen inguruko dokumentalak, ez dakit La Sexta, ustez, progresista den horretan, geroz eta hori ez, Putinen inguruko dokumental pila bat botatzen, ikuspegi bakarra, Europar diruak, bakerako diruak gerrarako eramaten, ez? Hau dena nola bideratzen duten jendea, ez? Orain jasaten nahi dira, kotxe elektrikoa hartu beharko dugula. Baina, ja, beraiek, badago hor atzean multinazional ideologia bat, behar ekonomiko batzuk, hortara bideratzen gaituztenak, ez? Hori beti kontutan izan behar dugu. Guretzako, gauza bera gertatzen da, azpiegiturekin. Azpiegiturak esaten dizkigute, onurak hartzen dutela, onak direla, ekonomia pikutara doala, abiaduniko trena etortzen ez bada, edo autopista bat egiten ez bada, ez? Hori ere borroka ideologikoa da. Eta gero, kolapsoaren inguruan, ja, adierazi nahi dugu, sistema kapitalista hazkunde etengabean oinarritutako sistema bat dela. Orduan, mundu mugatu aldin badugu, eta sistema kapitalista martxan jarraitzeko etengabeko hazkundea barbaldin badu, hori baterazina da, ez ja bakarrik sistemarekin, bizitzarekin, ez? Orduan guk erdigunean jartzen dugu bizitza eta gizartea eta jendearen beharrak eta ez sistemarena, ezta? Igual, nez gehiago luzatuko, zagitzen bat demora dukadan, igual bakarrik esatea ikuspegi antikapitalista batetik, gaur egun, borroka amalurraren defentsakoa, edo kolapsoaren inguruan, edo emergentzik, deitu nahi duzuen bezala, borroka hau, ardaz bezala jartzen ez duen talde antikapitalista, nik uste momentu honetan hutsegite egiten ari da. Bale, nire partetik saiatuko naiz pixkat ikuspegi hau lantzen, gehien bat, ernaik egiten duen ikuspegiti dela gazte perspektiba batetik. Ea nola begiratzen diogun kolapsoaren estenatoki horri. Lehen errandudan bezala, azken finean, ernaiek bere baitan biltzen duen, hortzimuga nagusia edo Euskal Errepublika baten eraketa da, eta ez nola nahikoa, ez? Hone barne bilduko luke, herritar guztien arteko berdintasun bat bermatuko duen estatu bat. Horregatik, egiten dugu, alde batetik bai sozialismoaren eta baita feminismoaren aldeko aldarria. Baina egia da, eta orain aipatu dugunaren aritik ere, horren egingarritasuna zalantzan dagoela kolapso honen, mamuaren agerpenarekin, ez? Kolapso klimatikoaren etorrerarekin. Alde batetik, topatuko garelako etorriko den estenatoki horren parean, estenatoki politiko oso ezegonkor baten aintzinean, horre etorriko da momentu bat, zenetan baliabide iturrien xauketarekin lotutako gatazka asko izanen diren, gaurdanik ikusten ari garenak, baina geroz eta gehiago izango direnak, haunitz belikoak izango direnak inkluso,
eta ardatz politiko desberdinen gailentzak etorriko dira, eta agian ardatz batzuk gailenduko dira beste batzun gainetik. Adibide bat jartzeko, kolapso klimatikoak ekarriko duena da, kriston migrazio fluxuak, eta horren aurrean sortu daitezkeen erreakzioak izan daitezke, migranteen aurkako diskurtso xenofobo eta razisten gailentze bat, edo halako adibideak, eta horrek agian desbideratu dezake gaiaren iturria, ez? Eta horretarako pres ere egon behar gara, hor dago ere ekofasismoaren eta barmamu hori, baina besterik gabe. Bestetik, burutan dugun herri proiektu hori egingarri egiteko, beharrezkoa da ditugun baliabideen inguruko hausnarketa bat ematea, ezinbestean, hau da, ahalik eta burujabeen eta jasangarrien izan beharko dela proiektu hau izango bada. Azken hau, krisi ekologikoarekin ez ezik ikuspegi kolonial batetik ere uste dut beharrezkoa dela buelta bat ematea, azken finean burujabetzaz hitz egiten dugunean ikusi behar dugulako burujabetza kompletoa edo eguneko burujabe izan daitekeen herrialde bat izan gaitezkeen, eta ikuspegi horretatik ere, aztertu ea gure posiziotik, gure bizi ereduak zertan oinarritzen diren, eta zer behar dugun eta zerrez Euskal Estatu hori eraikitzerako orduan. Justizia soziala aldarrikatzen dugu, baina nire ulertu behar dugu justizia sozial hori ez dela gure herriaren mugetan bukatzen, haratago doan zerbait dela, eta horregatik ere kontuan hartu behar dugula, hori justizia ikuspegi batetik. Hori, justizia soziala ez ezik, justizia ekologikoa ere kontutan hartu behar den aspektu bat dela uste dugu. Aspalditik gabiltza aldarri bat egiten eta nire ustez horrek nahiko kontuan hartzen du parean dugun panorama guztia, bizitzak erdigunean kokatzen dituen sistema bat behar dugula, aldarri gako gisa identifikatzen dugu hori, zaintzaren kontzeptuari ematen diolako perspektiba oso bat eta bizitzako aspektu guztiak bustitzen dituelako eta berdin naturarekiko izan dezakegun harreman horretan. Gaur egun bizi dugun gizarte eredu kapitalista neoliberal honek guztiz deslotu gaitu naturarekiko iduki dezakegun harremanetik, gure inguru naturaletik, aipatu behar da, hirietan berean bizitzeak zer nolako deslokuntza ekartzen duen gure inguru horretatik, eta horrek ekartzen dugu aldi berean ez izatea kontziente zer ari den gertatzen gure inguruetan, eta burujabetza ikuspegi batetik oso uste dut ikuspuntu interesgarria dela. Gaur egun ematen ari diren prozesu soziala aipagarrienetako bi erranen nuke adibidez direla herri txikien despopulazioa, Nafarroan hemen bertan argi ikusten ari garena, eta bertako herritarren bat-bateko bizi eredu aldaketa bat, generazio batetik bestera ematen ari dena, adibidez geroz eta nekazari gutxiago daude, eta gure bizi modu edo bizi espektatiben ardatzak leku aldatzen ari dira, eta hirietara begira ere ikitzen ditugu esateko moduan, ez? Eta hori burujabetza ikuspegi batetik uste dut guztiz kezkagarria dela eta buelta bat eman beharrekoa. Errandudan bezala uste dugulako hiriguneak berak eredu jasangarri batekiko kontraesan handi bat direla eta horri kontsumo gizarteare muin horri heldu behar zaiola ere bai eta ikusi nola antolatzen garen herri bezala. Gazteriaren ikuspegitik kolapsoak etorkizunik gabeko panorama baten aintzinean kokatzen gaitu. Hau da, gure bizitzak zentzurik esplizituenean jartzen ditu, edo gure etorkizuna zentzurik esplizituenean jartzen du kolokan, eman daitezkeen panorama guzti horien aurrean, eta klase ikuspegi batetik ere, argi dago gaurdanik ikusten ari gara, baliabideen urritasunaren aurrean sortzen diren egoera horietan edo gatazka horietan, klase arrakala geroz eta nabariagoa dela, ez? Eta krisi klimatikoaren aurrean, oinarrizko baliabideen privatizazioa adibidez da eman daitekeen arrisku handi horietako bat, eta hor beti ateratzen da gizarteko sektore prekarizatuena kaltetuta. Gero, antolakuntza politikoari dagokionez ere, agian da hausnarketa bat eman behar dena, geroz eta gazteria konformistagoa edo dagoen sentsazio bat, edo errealitate gehiago duena sentsaziotik baino dago gure inguruan, ikusten ari da prekaritatea nola normalizatzen ari garen, edo nola normalizatzen ari gaituzten sistema kapitalistaren mesedetan beti ere, eta horrek kolapsoaren testu inguruan jartzen gaitu pixkat, ez dakit, espazio nahiko zalantzagarri batean,
ea momentu horretan zeinetan antolakuntza politikoa inoiz baino garrantzitsoko izango den, deskonformitate hori antolatzea ere inoiz baino garrantzitsua izango den, nolako gizarte baterantz joaten ari garen edo eramaten ari gaituzten. Eta gure kasuan, panorama guzti horren aurrean, Ernairen misioa gutxienez zen izan behar den, da, gazte antolakuntza bultzatzea, diskurtso ekologistaren zabalpenean laguntza ematea, eta borroka eta praktika ekologistak gure gain hartzea, eguneroko jardunean izan militantzia, eguneroko militantzian, baina baita ekintza eta aldarrikapen desberdina esplizituak eginez ere. Orduan, pixka laburbiltzearren eta ez dut luzatu nahi, etorkizuneko gakoak edo zein izan daitezken alde batetik. Hortzimuga dugun Euskal Errepublika hori nahi eta ez ekologista izan behar dela izango bada, gazteriaren antolakuntza politikoa bultzatu behar dela eta ekologismoz busti behar dela, burujabetza ekologista bultzatu behar dela, lokalizazioa, deskolonizazioa eta desazkundea bezalako ardatzak erdigunean jarriz, eta kultura ekologista ere eratu behar dela, bizi eredu kapitalista deseraiki behar dela, eta eredu berriak hegemonizatzen lagundu behar dugula, adibidez, landa eremura itzuliz eta besterako bizitza ereduak erdigunean jarriz eta ereduak sortuz. Bueno, gu pixkat kolapsoaz edo krisi ekologikoaz hitz egiteko garaian hartzen dugu bai oinarri bezala haustura metabolikoa deitzen duguna, ez? Ezkan metabolismoa bera izango litzake, sistema bizidun batek bere inguruan hartzeko daukan energia eta materia, ez? Eta honekin dakan elkarre trukaketa, eta hau metabolismo hau oinarritu hartuta, guke gizartea bera aldatzeko helburuak hauen einan, gizartearen metabolismoa bera aztertu barra dugu, ez? Azken metabolismo hau garrantzia, lanean badaka garrantzi handia, ez? Azken lanean bizirauteko, ez? Hartzen ditugu inguruneak dituen material ezberdinak transformatu egiten ditugu, eta gero honen hondakinak berriz ere ingurunari bueltatzen zaizkio, ez? Zein da kasu hemen? Sistema kapitalistan hartzen den edo ingurunari hartzen zaion materia eta energia bueltatzen zaionarekin ez dela orekatua, ez? Nola gaite esan da. Honen adibide handia da, landa eremuan ematen den produkzioaren teknologia aldetik sekulako garapena, nun honek bultzatzen duen landa eremuan bizian pertsonak hirira mugitu behar izatea, eta azkenan sortzen duena da landa eremuan ekoizten den produkzio guztia gerora lurrarentzat edo ingurunarentzat ez dela asimilagarria, ez? Eta honek egiten duena da, ongarri edo iturri nagusi hauek berriz ere erreproduzitzeko gabezi hori erreproduzitzeko ahalmena berarekin apurtzea, ez? Ulertzen dugu, sistema kapitalistan eta batez ere merkantziaren logikan, berez, truke balioa baduela garrantzi nagusia, berez, erabilera balioa, ez? Edo merkantzia bati balio garitasuna ematen dion faktorea eduki beharrean, ez? Hau da, sistema kapitalistan helburua kapital metaketa denez gero, honi erreparatzen zaio, erabilera balio horrek erabilera balio horretarako beharrezkoak diren lehen gaiak arretan jarri ordez, ez? Azkenan sistema kapitalistan lehen gai horiek edo ingurune horrek ez du balorerik sortzen, hortaz sistema kapitalistarentzat ez daka inongo garrantzirik eta ez da honen erreprodukzioaz arduratzen, ez? Horrek sortzen duena da haustura metaboliko bat ematea, hau da, gizarteak kontsumitzen dituen iturriak edo lehen gai horiek ez dira gerora lurrari berari bueltatzen zeiozkenarekin orekatuta, ez? Zentzuetan ezinbestekoa edo garrantzitsua iruditzen zaigu edo arazo honek dakan klase izaera bera azpimarratzea, ez? Azkenan
haustura metaboliko hau ematen da sistema kapitalista, nun produkzio baliabideak burgesiaren eskuetan daude, eta hauek arautzen dute produkzioa bera, eta azken finean ulertu behar dugu sistema kapitalistan kapital metaketa dela nagusi, eta honek eramaten duela ingurunearen inungo kontzientziarik ez edukitzea, eta azkenan haustura metaboliko hau baita ere muturreraino eramatea, ez? Eta kontuan hartu dugu baita ere, haustura metaboliko hau jasaten duten pertsonak hain zuzen ere langile klaseko sektorea dela, ez? Azken uraren azidotzea eta airearen kutsadura bera langile klasea bera izaten da bere larrutan jasaten duen klase soziala, ez? Hau gainditzeko, ezinbesteko ulertzen dugu sistema kapitalistarekin bukatu beharra dagoela, oda sistema kapitalista suntxitu beharra dagoela, ulertuta sistema kapitalistak eraman duela gizartean haustura metaboliko hau aurrera ematea, eta beharrezko, eta zuzen ere, haustura metaboliko hau eman da baita ere, sistema kapitalistak bere merkatua regulatzeko ezintasuna duelako, ez? Azken ulertzen dugu sistema kapitalistan merkatua anarkikoa dela eta kontrolatu ezina dela, zean bai burgesiaren arteko lehi interburges horren barnean eta kapital metaketa bera nagusitzen delako, ez? Orduan benetan krisi ekologikoarekin edo haustura metaboliko horrekin bukatzeko edo gainditzera bidean beharrezko ikusten dugu sozialismoa bera lortzea, ez? Ulertuta sozialismoan planifikazio ekonomiko bat ematen dela, hau da, aztertzen dela gizarteak behar dituen, gizarteak bere burua reproduzitzeko behar dituen beharrak, eta honetarako produzitu egiten du, eta ez etengabe geroz eta gehiago kontsumitu, eta kristolako soberakinak sortzen, ez da? Orduan beharrezko ikusten dugu, hain zuzen ere, hori, langile klaseak izatea produkzioaren kontrola, hemen ematen den edo produzitzen dena kontrolpean edukitzeko. Rapi guele hautzaren bat utzi dut bidetik. Azkenan hori, ulertzen dugu, atzeteko kideak esan duen moduan, ez? Kapitalismo berde hori eraikitzea ezinezkoa dela, aurretikan aipatutako arrazoi berdinengatik, batez ere, langile klaseak ez duelako produkzioaren kontrola, ez? Produkzioaren kontrola burgesiaren eskuetan dago eta hauek arautzen dute zelan ematen da. Eta hori da, nik, segurazki agertu diren hainbat gauza errepikatuko ditut, azkena izatearen kontua, baina saiatuko naiz zenbait puntutan sakontzen eta bereziki geroko eztabaidarako zenbait kontu eskaintzen. Lehenengo hasi nahi nuen, baina Julio Kapurua da apurtu dit ideia, kolapsoari buruz hitz egiten, ez da, benetan kolapsoa guk erabili behar dugun termino bat den, ez da? Kolapsoari buruz pentsatzerakoan, segurazki ez zaio inori burura etorriko, gizarte berdin bat, ez? Nun klasen arteko arrakalarik ez dagoen, ez den klaserik existitzen. Utopia hori segurazki zaigu etorriko burura kolapsoari buruz hitz egiterakoan. Eta kolapsoari buruz hitz egiterakoan segurazki kaosa etorriko zaigu burura, igual Mad Max pelikula, edo gaur egun lehen gorkak esaten zuen moduan, ideologikoki saltzen diguten hori, ez da? Ere guztiz pesimismo antropogenikos betetako relato bat, ez da, nun esaten diguten, gizakia berez gaiztoa dela, eta gainera etorkizunean, estenatoki okerrago baten egongo dela, eta kolapso horretan, gizona izango dela gizonarentzako otsoa, ez da? Hobbesek teorizatzen zuen bezala bere garaian, ez da? Odan, gure ustez, zukar horitik fundamentala da kolapso hori eta pesimismo antropogeniko horri aurre egitea, eta horretik guk aldarrikatzen duguna da, etzipen gutxiago behar dugula eta borroka gehiago, ez da? Segun, lehen azaldu den bezala, egia da bai, sistema kapitalista badabilela munduaren muga biofizikokin talka egiten, eta egia da horrek horrela jarraitu eskero, segurazki, ondamendira eramango gaituela edo sufrimendu handia eragingo duela, baina hori segurazki izango da, eta jari gara ikusten da, sakeria kapitalista arruntaren, gero eta indartze bat, ez da. Baina apur bat, klase borrokara pasatuz edo,
edo ikusten, bueno, zelan ekidin aldugu, edo zer egin dezakegu guk, kapitalismoa, limite biofizikoekin talka egiten dagoen honetan, ezta? Alde batetik noski, bilatu behar dugu lehen kaos kapitalista honetatik alde egitea eta beste sistema bat martxan ipintzea, ezta? Ditu ekosozialismoa edo sozialismoa, edo ekonomia planifikatua demokratikoki, ekologismo soziala, hor guk ere, ez daukagu kontzeptu handirik, ez daukagu osagozuta ze kontzeptu erabili, baina, bueno, argi dago kaos kapitalista honetatik alendu behar garela, ezta? Baina, bueno, hori badirudi ez dagoela momentu zain gertu, ezta? Hori Walter Benjaminek aipatzen zuen freno de emergencia hori, ezta? Baina, bai uste dugu zenbait arlotan, bai ekin diezak jokegula horri, ezta? Alde batetik klase borrokari dagokionean, aipatu behar da, lehen Julenek komentatu du zelan. Bueno, burgesiak, behar materialak, produkzio medioak dominatzen ditu da sistema kapitalistan, eta beraz, eurena dela handi batean, krisi ekologikoaren errua, baina hortik aratago egia kontsumoari begira bakarrik ere, ikusten dugula zelan azkenengo urteetan, aberastasun arrakala handitzen denean, aberatzen luzu kontsumoa gero eta etengabe handitzen doala. Hori igual da, era evidentena da, argien ikusten dena, zelan kolapsora garamaten. Duela gutxi atera da, errekorrak gainditu dira azkenengo 2 urtetan luzuzko jateen salmentan. Gero eta jate gehiago daude itsasoan. Baina aldi berean, lehen komentatu duen bezala intzanek, ere kontuan hartu behar dugu, herrialde imperialistetan edo zentro kapitalistan, langile klasearen sektore handien kontsumoa ere, ditugun baliabide energetiko eta materialak sostengagarriak izateko behar dena, baina desente handiagoa dela. Egia den arren, azkenengo 30-40 urtetan, neoliberalismoaren erasoen ondorioz, langile klasearen adibidez CO2 emisioak eta berantza joan direla. Bizi baldintzen txartotze baten ondorioz. Orduan, baina hala ere, hori ikusten dugu. Daukagun arazo handia da, zentro kapitalistan, hemen bertan adibidez, langile klasearen sektore handi batzuk bizi direla, alde batetik, etorkizuneko baliabideak kontsumitzetik, eta era, evidenteago batean, beste herrialde batzuetatik, hegoalde global horretatik, importatzen diren lehen gaien kontsumotik, ez da. Eta honek, zer daka, mamu bat, izartu daitekela berriro, nahiko izarrik dagoen, ez da, fasismoaren mamua, baina etorkizun honetan, segurazki, egongo den material eta baliabide energetikoen eskazia gestionatzeko era autoritario baten moduan. Hau, egia esan ez da berria, ja bizi dugu, basakeria kapitalista hau, ikusten dugu zelan Mediterraneoan, milaka eta milaka pertsona ari diren usten hor hiltzen, baina ulertu behar duguna da, baliabideen eskaziak gero eta handiagoa denean, aurpegi autoritario hau edo, gero eta evidenteagoa bihurtu daitekeela, eta Europa mailako edo Estatu Batuetako edo zentro imperialistako langileak klasaren sektore oso zabalak lerratu daitezkela irteera honekin. Orduan, hori nire ustez gero, igual eztabaidarako izan daitekena, zelan lortu dezakegun lerratze hori ekiditzea, ezta. Eta gero beste zeu esan nahi nuen, uste dut aztu zaitela eta... nik uste dut honekin nahikoa eta gero sakondu dut gehiago. Erki bigarren galdera otako dugu. Bigarren galdera da, hain zuzen, ze planteatzen duen zuen kolektibok edo erakundek makro azpiegiturarekiko, beraien artean HT bezalako makro azpiegiturarekiko. Nola aurre egin makro azpiegitura goi? Lehenbiziko esan behar dugu, HT geldituk beti gure borrokan ikuspegi antidesarrollista izan dugula. Honekin esan nahi duguna da, jendartearen garapena ezin dela neurtu 2, 3 edo 4 autobia izan, edo abiadura handiko tren bat, edo ez dakit, entzutegi ez nola ditzen dira horiek kontzertuak eta emateko olako handietan, ez? Norait ere guk planteatzen duguna da,
olako garapena, azkenean garapenkeria hutsa dela, eta sektore pobre, langile sektoren kontrako politika batzuk direla, lehen esan dugun bezala, beste interes kapitalista batzuen menpe saltzen dizkigutenak, guk behar ez ditugunak, ez? Honekin, adibidez, guk bat egiten dugu ikuspegi indigenista batekin. Ez dut honekin esan nahi, deno bizi beharko ginatekela hor oianean, eta hori ezinezko da, jende munduan, jende gehien hirietan bizi da, badakigu, baina jatorrizko herriek erakutsi digute, niri pertsonalki Mapuche herria, Argentina eta Txile artean dagoen herri oso borrokalariak, erakutsi du, amalurra deusistatzen baduzu, hori ez dela ona. Eta berdin zaie, meategi hori, uraniozko meategi hori gure lurra kutsatuko duena, berdin zaigu onurak multinazional kapitalist batek badaramatza, edo sistema komunista batean langileen alde. Amalurra sustituitzen baduzu, ez da ona izango sekulan. Berdin dio, hori ez, hauek arantzago doaz sistema ekonomiko batetik, baizik eta beti erdigunean jartzen dute jendea eta amalurra ulertuta gu amalurrean bizi galera. Imaginatu pezera batean bi arrain baldin badaude edo 200 kaka egiten eta hori hartzen, ez? Ulertzen da. Orduan guk ikuspegi indigenistari mantentzen dugu. Horregatik esaten dugu ere, kapitalismo neoliberala izan mundu guztian zoritzarrez jende gehiena pairatzen duena, edo kapitalismo sozialdemokrata izan, zorionez gu mendebaldeko herrialde batean bizi gara nun badugun nolabaiteko babesa eta osasuna eta eskubide batzuk, baina gu gara privilegiatuak, bata edo bestea izan, guk horren kontra egiten dugu, eta kontuz, orain salduko digute kapitalismo berdea, ez? Ez neoliberala, ez sozialdemokrata berdea. Eta eskuinmuturrak hau hartzen ari da. Trump bezalako eskuinmutur alternatibo hori antiglobalista da. Baina ez da antiglobalista neoliberalismoaren orka. Beraien herrialdea indartsu nahi dute besteak que se jodan. Rusia momentu honetan krisi energetiko baten borrokaren baitan Ukraina hartu du. Rusiarren kontrako jazarpena Ukrainan egon dela dudari gabe, baina hau krisi geoestrategiko eta energiaren ingurukoa da, ez? Orduan gu kontuz ultraeskundatik beraien proiektu kapitalista lokalagoa, baina bertan jarraitzen du, ez? Orduan guk bestetik egin behar dugu. Eta gero ja azpiegituari dagokionez, gu kontra jartzen gara, ze azpiegiturak beti kapitalaren beharretara makurtzen direlako eta az jendearen beharretara. Adibidez, HT bezalako proiektu batek Euskal Herrian, uste du ja, 10.000 milioi eurora iritsiko da geltokiak egiten direnean Donostin eta hori. Hori ez da jendearen beharra. Donostitik Bilbora 3.000 pertsona joaten dira egunean. Euskal Herrian garraioen 97% eskualdeen artekoa da edo eskualdetatik hiriburutara, ez? Horrela ikusten ari gara nola kapitalak saltzen digun 3% hori bateren joan dadin berdeago delako 10.000 milioi gastatzearen, ezta? Adibidez, azpiegitura handi hauetan multinazionalak urrez jartzen dira, kartelak sortu dira, ez guk esaten, el kartel del AVE deritzon epaiketa bat egon zen, eta hor multinazional espainolak txantxulloetan ibiltzen ziren, eta hori saldu dute, eta gaur egun Espainia potentzia bada. Espainia, izan, baina potentzia bagara zertan? Eraikuntzazko multinazionaletan. Gure multinazionalak, bizi dugun estatuan, hegemonikoak dira, hain mundu mailan dugun indar gutxiarekin, eraikuntza multinazionalak kriston indarra dute, zergatik hemen desarrollismo itxua egin dugulako Espainiar estatuan. Txina ondoren, 1.300 milion, HT kilometro gehien duen bigarren herrialdea, Espainia, 6 milion, hori gu daukagu, ez? Hortan gara potentzia, abiadura handiko railetan edo burdinbidetan jenderik joaten
ez dena. Eta gainera, azpiegitura honetan eman dira lan prekarioa, hildakoak, bertara ekartzen ditugun lehen gaiak eta baliabideak ustiapen brutal batean izan dira beste toki batzutatik ekarrita, eta gero hildakoak eta egon dira, eta hor badago liburu bat Zuloan, uste dela? Argiakoa edo Berriako kazetere batek egin zuena, eta hor ikusten da nola gainera oso lanpostu gutxi sortzen duen azpiegitura bat edo zeinek denbora gutxirako gainera lan hori prekarioa eta hildakoekin gertatzen dela, ezta? HT igual pizkate hemen gaudela, esango dugu ez, HT guk langile klaseak, zerga pagatzen ditugunak, eraikuntza pagatuko dugu, pagatzen ari gara, mantenua ordaindu beharko dugu, langileak oso gutxi eta oso prekarioki soldata jaso dituzte, eta behin eginda eta martxan jarrita, bidai txartelak diruz lagundu behar dira oso garestiak ez izateko. Orain, liberalizazioarekin linea batzuk ja privatizatzen hasi dira. Eta Madrid-Barcelona Renfek hartu du, baina Madrid-Leon nork hartuko du? No baini dio, laukatu jaten dira, horako azpiegiturak jende asko barute. Orduan, gerta daiteke eta gertatuko da, enpresa pribatu bati gutxieneko irabazi bat bermatzea, hau da, estatuak ordendu, eraikuntza, estatua ez guk, eraikuntza, mantenimendua, bidai txartelak eta gainera enpresa pribatu bat ekartzen baldin badu, gutxieneko irabazi bat eman beharko zaio linea mantentzeko. Orduan, egongo gara, bizitza guztian etengabe pagatzen, ez? Hori da, HT, baina gertatzen da autopistekin, eta gertatzen da beste gauzaekin, ez? Horretik hasi dira esaten, hasi barko garela, peajea jartzen, eta hori. Bueno, guk zer aldarrikatuko genuke, pixka bat, nolabait ere, mundu mailako eskualdetara mugatu beharko ginatekela bizitza eredu razional bat, ez? Ekonomia, Euskal Herrian agian 100% elikadura buru jabetza ezin dugu, baskongadetan ez, oso asko dira territorio gutxian, baina bai saiatu mundu mailako eskualdeetan, produzioak, elikadurak, aisialdia, Australiara 15 egunetara joateko, hori ez da onargarria. Norbait joan da? Etxarri bat esan zidan, noa Australiara, horren dela urte batzuk, 15 egun, Australiara, 15 egun, ez dauka denbora gehiago. Baina hori ez da jasangarria naturaleki, eta ez da onartezina da, hola ez. Eta bukatzeko, nik esango nuke gaur egun, edozein mugimendu antikapitalista edo eratzaileek, ezpadu benetan emergentzi klimatiko honetan ardaz bezala hartzen gure borroka hau, borroka esaten dute kolapsoaren kontrakoa, nik uste jarrera kontra iraultzaileetan sartzen ari direla. Ados, orainik azpiegitura erraldoiei buruz zerran. Azkenean, sistema kapitalistak behin eta berriz bultzatzen ditu, makroproiektuak eta geroz eta gehiago ikusten ari gara. Nik adibide bat batuko dut, ni baztandarra naiz, eta momentu hauetan, haitu izanen duzu igual, aroztegiako makroproiektu hor dagola, orai arrobi bat egin nahi dute Erdizen, beste bat Arizkunen, eta gainera badaude igual bertze 20 proiektu potentzial arrobiak egiteko, ez? Eta, proiektu txikitzaile zer den eta zer ez den argi ez dago, igual zentro komertzial bat ere segunetan nola ulertu dezakegu proiektu txikitzaile bat bezala, ez, gizarte honen dako. Baina egia da, gaur egun ikusten ari dela, geroz eta, baliabide materialen urriketa horren aurrean, geroz eta hurbilago sentitzen dugula proiektu txikitzaileen agerpena, gehien bat, adibidez, arrobien kasuan, ez? Orain arte, gure bizitza sostengatzen bazen, ez dakin ongo herrialde batean kriston zuloak egin, eta horko baliabideetatik guk bizitzeko, orai etxeatarian pasatzen ari zaigu, eta, gehien bat landa eremuan. Justo gaur nire lagun batekin hitz egiten nuen, Tesla ezagutuko duzue dela kotxe elektrikoen enpresa bat, horko bateria bat egiteko mugitu behar direla, kotxe bakarra egiteko agian 200.000 tona lur, ez? Eta hemen hori gertatzea zaila egiten zaigu pentsatzen, baina eskolako txikikeriekin bizi gara gu gaur egun, eta bizi izan gara orain arte, eta orain naiz eta hurbilago tokatu, horren inguruko hausnarketa bat ematea beharrezkoa da, ez?
Eta, bueno, Ernaitik azpiegitura erraldoiei dagokienez edo, eta, bueno, azken urteetan egin izan dugun bezala, uste dugu bertan, lekuan lekuko borrokak aktibatzeak kriston garrantzia duela, identifikatzea zer den herri bezala nahi duguna eta ez duguna nahi, ikuspegi, justizia sozialaren ikuspegi batetik, baita justizia ekologikoaren ikuspegi batetik, eta horretarako uste dugu eta alduntzeko espazio osona direlako espazio zabalak geroz eta gehiago bultzatu eta artikulatu behar direla. Erresistentziak herri bezala alduntzen gaituztela eta gainera beharrezkoak direla proiektu hauek gelditzeako orduan. Hainbat esperientzia izan ditugu Euskal Herri mailan eta biziko ditugu seguraski datorren panoramaren aurrean, baina dene badute zenbait ezaugarri amankomunean, ez? Pixka zerrendatzen saiatu nahi. Alde batetik, lurren espekulazioa eta suntxiketa, lurren jabetza herritik elite ekonomikoetara pasatzea, burgesiaren eskuetara, herriaren eta naturaren beharrekin talka egiten duen garapen mugagabe baten eredua behin eta berriz bultzatzea, eta baita ere estatu zapaltzaileekiko asimilazio bat halako makroegituren bidez ematen dena. Finean erran daiteke HT edo aroztegia bezalako proiektuek ez dutela kabidarik kolapso klimatikoaren testu inguruaren aintzinean, eta azken finean eragiten duten bakarra dela langileriaren eta lurraren esplotazioan behin eta berriz sakontzea eta garapen horretan, kate horretan sartzea eta batzutan atzera bueltarik ez duen espazioetan kokatzea gure ingurua. Horren aintzinean zein da bultzatu behar dugun eredua edo zer proposatu behar dugu? Alde batetik, herritarren alduntzea eta antolakuntza eta erresistentzia borrokoen artikulatzean sakontzen segitzea, tokian tokiko errandudan bezala alduntze praktika horiek bultzatuz, etengabeko garapenaren aintzinean desazkundean oinarritzen diren planak indartzea eta horren aldeko proposamenak egitea, ze batzutan dirudi eta asko leporatu izan zaigu halako proiektu txiketzaileen kontra gaudenean beti gaudela ezkortasun batean sartuta, ez? Denari ez. Guk badugu ereduan nahi duguna eta da desazkundean oinarritzen den gizarte eredu baterantz joatea. Gero, bertzalde, bizi ereduen simplifikazio bat behar dugu, eta aldaketa kultural bat, lehen nire saldian bota dudan bezala, eta baita, eta ikusi izan denez, halako makroproiektuen inposaketarekin, erabakitzeko marko propioen sorrera behar da, demokrazian garatzea, herriari hitza aitortzea, lekuan lekuko erabakiak errespetatzea, eta burujabetza politiko horren alde ere aurrera pausoak ematea. Eta azkenik, Ernaitik Euskal Gazteriaren antolakuntzan ere bai indarra jartzea eta horiek baliatu halako proiektu txikitzaileen kontrako borrokan aurrera egiten segitzeko. Guk jardunetik horrelako proiektu txikitzaien aurrean zer egite aldera proposamenak zeintzuk dira ez. Guk hartzen dugu oinarri bezala edo esperientziatik Euskal Herrian eman diren hainbat esperientzia edo borroka ezberdinak ez. Adibidez jarretzearen batez ere 80. hamarkadatik aurrera hasten direla nagusitzen eta indartzen proiektu txikitzaien kontrako borrokak edo ekologismoaren aldeko borroka maigaineratu egiten dela baita ere, eta hor dago ez, pixkate Lehenboizko zentrale nukleararen aurkako borroka, edo Itoizko urtegiaren aurkako borroka, edo Leitzarango autobiaren aurkako borroka, edo HT beraren aurkako borroka ez. Azkenean urte hauetan proiektu txikitzaien aurkako borrokan planteamendu eta dinamika ezberdinak jarri ziren martxan, izan bai jardunaldiak, hitzaldiak, errepide mozketak, izaera zuzeneko konfrontazioako ekintzak, ez eta horrela eta baita ere, nola itxura edo dimentsio nazional bat eman ez borroka edo arazo hauei, lortu zen benetan herri gisa erantzun bat ematea, ez azken ulertzen dugu denboraen poderioz proiektu hauen aurkako borrokak maila lokaletara mugatu izan direnak, ez? Azkenean suik
proiektu horiek ondorioak sortzen dituzten eremuetara mugatu direla, eta honek borroka bera baita ere mugatu, ez? Ezkan ulertzen dugu HTaren kontrako borroka, bai Euskal Herriko zona handi bat hartzen duela, ez? Baina, izan daiteke Donostiko metroaren aurkako borroka eta Erraustegiaren aurkako borroka izaera nazionaleko borrokak izan behar direla eta horrela plantatu behar direla, ez? Eta baita ere pixkat aurrera ematen diren edo hauen kontrako borroka moldeak baita ere birpentsatu egin behar ditugu, ez? Azken, ikusten dugu nola azeneko urtetan proiektu hauen arkako borroka mugatu izan direla, bai hitzalditara, kontzentrazioetara eta manifestazioetara eta etxaiarentzako edo burgesarentzako horrelako praktikak asimilagarriak egin direla eta instituzioetara baita ere bideratuak izan direla, ez? Eta azken ulertzen dugu borroka honen aurkako abia puntuan edo borroka aurrera mamar duenak Euskal Herriko langile klasea bera izan behar dela eta berauek planifikatu eta aurrera mamar due borroka bera, ez? Orduan pixkat Euskal Herrian eman diren esperientzia ezberdinak hartuta, ulertzen dugu horrelako proiektu txikitzaien aurrean bai herri mobilizazioak eta ekintza zuzenezko planteamenduak eta beste ekintza ezberdinak aurrean mar diela, baina beti ere hauen aurkako borrokak izaera nazional bat edukiz eta baita ere proiektu integral baten baitan txertatuz, ez? Azkenean ulertzen dugu ekologismoa edo proiektu txikitzaileak ez direla sistema kapitalistak aurrera eramaten dituen zapalkuntza bakarrak, eta ulertu behar dugu langile klaseak, Euskal Herriko langile klaseak pairatzen dituen zapalkuntzak aztertu eta hauek gainditzeko baldintzak sortu behar ditugula, ez? Soilik proiektu txikitzaileen aurka, baizik eta Euskal Herria langilea pairatzen dituen zapalkuntzi guztien aurka, ez? Eta horrela osotasun edo integraltasun bat hartzen du borrokak berak, ez? Azpiegitura handiei buruz hitz egiterakoan, hasiera batean esan aldugu historikoki gainera, ez? Nahiko argi egon dela, lehen esaten zuen Gorkak, kapitalismo zean askunde mugagabea behar duen, eta horrek, munduaren mugekin talka egiten duen, ez da? Nire ustez azpiegitura erraldoi hauetan hori inun baino argiago ikusten da, ez da? Ze beti, autobide bat erakitzen dut eta gero beti dator beste autobide bat. Abiadurako linea bat, gero beti dago beste linea bat, superportu bat, gero badau beste superportu bat, aireportu handiago bat. Horrek ikusten da, horrek momentu ematen amaieraren bat euki behar duela, ez da, baina noski, eraikuntza enpresa horiek irabaziak lortzen jarraitu nahi baldin baute, etengabe jarraitu behar dute akumulazio hori lortzeko gero eta azpiegitura handiagoak eraikitzen, ez da. Eta gara historikoki, nire ustez, behintzat zenbait ja, hasiko naiz bai bereizten azpiegitura erraldoien artean, eta gero nik uste dut eztabaidarako hori interesgarria izan daitekela. Esan behar dugu adibidez, HTren aurkako borrokan, oso argi egon dela, lehen esaten genuen hori ez da, lortu behar dugula, langile klasea, herrialde garatutako langile klase hori, lerratzea, transizio ekologiko baten alde edo bintzat ondamendi kapitalista horren konta, eta gara HTren kasuan hori, bai lortu dela handi batean, edo bintzat interesak bai hor bat datozela, HT alde batetik da, kristolako txikizio ekologikoa eragiten duen obra bat, eta aldi berean ere, Gorkako zondo saldu den moduan, ruina ekonomiko bat, azkenean, langileok ordaintzen duguna, ez da. Egia da beste mota bateko azpiegitura batzuek bai lortu dutela nahiko babes zabala, langile klasaren hainbat sektoretan, eta bereziki esango nukenik kotxearekin erlazionatutako hoiek, ez da? Nire ustez, kurioso da zelan, autobideen aurkako borrokak, asko ez arrakasta eskazagoa izan duen, konparatuz HTren aurkako borrokarekin. HTren aurkako borroka ere ez dela irabazi, oraingoz, bintzatean, Nafarroan nire ustez aukera handiagoak irabazteko. Baina, adibidez, errepide berrien eraikuntzaren arira, egon den resistentzia oso txikia izan da, zen nire ustez gainera ere daukaten babes soziala askoz ez handiagoa da.
biztanleen sektore handiagoek erabiltzen dutelako. Azkenean, horrek adierazten du erauzalgean zelan kotxea den simbolo handiena eta, bueno, materialki ere puntu argiena, lotzen duena langile klasearen sektore zabalasko, ba, energia kontsumo oso handi batera, ezta? Eta gero hori bai, ba, bueno, jaitzen dute trenbidei buruz, autobidei buruz, baina orain agertu daizkigu azpiegitura txikitzaile berri batzuk, ezta? Berezik hemen Nafarroan eta Araban pairetzen nahi zanetenak, eta da, proiektu berriztagarriekin erlazionatutakoak. Eta hor ja bai, sortu dela nobait, apurat eztabaida handiagoa mugimendu ekologistaren barruan. Ez da, autobideen kontra eta abiadun handiko trenbidearen aurka, badiu dior kontsentsu zabala zegoela, baina egia energia berriztagarrien, edo, bueno, teorien berriztagarri diren energia hoien implantazioak bai eztabaida sakonagoa ekarri duela, ez da. Horrekin betuta ere, Araban badaukagu gasaren ustiapena, eta nolabait ulertu behar duguna da, zergaitik hain zaila den energia berriztagarrien aurkako proiektu hauen kontra egitea. Zeko, Araban edo EAen behintzat, orain txetan planteatuko diguten dikotomia izango da, bueno, edo gasa, edo eolikoak, ez da. Hau gainera ja, era zuzenean ari dira planteatzen, niri, bueno, kasualidades, da ente basko de la energia, hor EAen energiaren alorra eta lantzen duen Eusko Jaurlaritzaren departamento edo enpresa publikoa, eta horiek enkargatu dute, enkargatu zuten aurreko hilabetean behintzat, inkesta bat, ja horretara bideratuta. Inkesta hori zen guztiz, partziala guztiz sesgatua zeukan, egia ez dutela publiko egin, gero, niri kasualidades justo, izaten telefonos, eta hor planteatzen zen estenatokia zen, hori, EA ezin da energia berriztagarriekin sustengatu, edo, gainera ere energia berriztagarriei buruz galdetzen zuten, orduan, superatzen dut hor, erorti jongo zela, eta orduan, haber ze energia alternatibo edo nahi genuen, baina, gasa nahi genuen, edo nuklearra, edo hidrogenoa, orduan hori da proa kapitalismo berdetik, ekarriko diguten dikotomia, ez da? Edo makroproiektu berriztagarriak, edo gasa eta nuklearra, edo guztia aldi berean, dela azken finean eurek butzen dutela, ez da? Eta horrek gero naramatzaren lotzera apur bat lehengo klase borrokaren eztabaidara, eta apur bat ere gorkak plantetu den indigenismoaren proposamen politikoa, ez da, ze? Edo desaskundearen aberera, ez da? Planteatu behar dugu, ia, hemen gaur egungo kontestuan, kapasakaren desaskundearen ideia horrekin, edo are sakonagoa den indigenismoaren proposamen horrekin, gehiengo sozialak artikulatzea eta politikoki hori martxan ipintzera. Ez da? Hori da, igual gero, eztabaidarako botal duguna, ez da? Ze, argi dago, bi proposamen horiek aurrera eramateko, kontsumo energetikoa langile galtzaren jaitzi beharko dela, ez da? Egia da hori, klaro, zelan egiten dugu, ez da? Orain txertan badakigu, kapitalismo zelan da bilau planteatzen, orain txertan inflazioa ari gara sufritzen, ez da, jasi gara ikusten, petroleoa, gasa eta hasi dira eskaseatzen, igual kontu konjunkturala da, baina, eta horren, merkatu bidez, finkatzen den zeuren presioa, zera ari da eragiten, langileentzako, gora doala presioa, ez da. Horren aurrean, guk zer planteatu behar dugu. Babestu behar dugu, adibidez, Espainiako gobernuak egin duen neurri hori subentzionatzearena gasolina, horren aurka agertu behar gara, peajeak ere agertu dira, ez da, zein da gure postura peajen ari da. Ota, hiribarruan, bakarrik kotxe zehatz batzuk sartzea, ez da. Hor baude hainbat eztabaida puntu interesgarri, igual orain ja, danon artean eztabaidatu alditugunak, ez da. Erkiba, gauza oso interesgarrik atera dira, eta nik uste debatea berazteko elementu asko ditugula, orain maien gainean, eta, publikoaren dako hitza, orain. Bai, hitz egin nahi duna, ardezala mikrofonoa, bestela ez da grabatzen...
Bai, lehen da bizi, pixka atola gauza asko atea, gauza kurioso interesgarriak edo incluso zehaztasunak, obviamente ez, inguru da. Baina lehen bizi botako butade bat, pixka xaxatzeko ez, nik uste ez dugula, gutxiesten dugula klase zapaltzean gaitasuna. Ez, esaten dugunean azkundea, kapitalismoan azkundea beti dagola, ez, eta garapena beti dagola, eta planeta mugatua dela, planeta mugatu da, unibertsua ez, eta planetan bertan oendikan petrolakin gabiltza, ez da magmaren potentzialtasun energetikoarekin ez gara hasi, ez moztakin olagoen asuntua, beraz, buta bezala, kapitalismoaren gaitasuna ezin dugula gutxietxi, ez, kolapsoaren aurrean eukiko duen gaitasuna birasmatzeko, birpentsatzeko ez, bai kapitalismo berdea, bai bestelako gaitasunak ez, zentzortan arrisku hori hor dagoela, ez? Haien gaitasuna irabazten doaz, eta por golea da, zentzortan, ez? Eta bestetik pixkat, aldera zertan datzan kolapsoa, pixkat definizio bat botatzearen edo generikoa bintzat, ez da txarrera, ez da txarrera. Definizio hori pixkat kolapsoaren definizioa horretan ez, eta gero pixkat zukar horiko kidak esan duen bezala, garrantzia eman ez, hemengo eztabaidari edo solasaldiari ez, galdera bezala ez, hemendik aurrean zer egin edo hemendik ateratzen garean zer egin ez, neurriak gaurtik ez, batzutan gauzak oso urrun ikusten ditugu ez, pertsonak ibai antolakuntzan edo militantzien, edo bizitzan, oso urrut ikusten ditugu, eta aldaketak ere gaurdanik egiteko momentuan ez nun egin ekarpen hori ez, kolapsoaren aurrean edo zentzurtan ez, hitz potoloak esatea, betetzea eta aurrera ematea, gaurdanik zertan ibili. Kolapsoa zer den, esango dizut, zer esan zuen 1970ko hamarkadan, Erromako kluba, think tank neoliberal batek. Egin zuen txosten bat, eta hasten zen metafora honekin. Badugu laku bat, eta hortan nenufar, landare bat, pausatu da. Egunero, bikoiztu egiten da. Eta hasten da, bikoizten, eta bikoizten. Eta laku erdia nenufarez beteta dagoenean, esaten dugu, oraindikan laku erdia gelditzen zaigu, eta egun bakarra daukazu. Eta zuk esan duzu mundu handia dela, baina Turiel, CSIC-eko Espainian Estatuko zientzia elkarteko horrek, haitu nion entrevista batean, baina badu bloga eta hola, lehen gaien agorpena, gauzatzen hasi da, 2014an, 2016an, diesela ezin da lortu, ze petrolioa oso txarra da, kobrea bukatzen nahi da, altzairua, plastikoa ez balima daude, ezin dira egin kotxeen ez dakitzen. Bera, hasten da esaten, eta Martera ez balin badira elite, konspiranoikoak balin bagara, eta elite bat Marten balin badago, haiek salbatuko dira, baina bestela, langile klasea, ze gaur da klase borroka, langile klasea hemen gelituko gara. Eta nik uste, Erromako klubak, neoliberalak esaten zuten horretan gaudela. Nenufar beteriko laku erdi batean. Zukar horiakoari zerbait esan dizu. Bai, galdetzerakoan zer den kolapsoa, egia esan, uste dut definizio zientifikoa dela, edo antropologoek erabiltzen duten abentzat, gizarte baten konplexutasuna asko geistea denbora tarte labur batean, ezta? Baina nik uste dute, termino zientifikoa baino, benetan hor dagoena, dela mamu bat, ezta? Nik lehen esan dudana, fikzio distopikoen eta barra agertzen dena, eta nire ustez, pesimismo antropogeniko batera garamatzana. Orduan, nik uste, zientifikoki erabilaren termino egoki bat dela, baina ezakik guri komunitza egun erabiltzea. Eta eruzten zenuena, zer egin oraintxe bertan ezakit hori kaldera zuzen.
dietako zen edo zabalagoa. Segia esan, galdera oso komplikatua da. Nik libratu nahi nuen erantzutetik, baina, bueno, ja. Ba, nire ustez horro, orain txeotan bentsut, sukar horitik gure txikitasunatik egiten saiatzen garena da, alde batetik azpiegitura handien aurkako borroka eta bereziki hori pizkaian, bueno, autobide berrietan islatzen da, ez da orduan horri bai aurre egitea dudabarik, gero borroka kultural bat hastea egituratzen, ba, aldatzeko zoriontasunaren ikuspegi hori, ez da, gaur egun, ba, bueno, ba, bereziki garai fordistan sortu zen hori kontsumismoaren zoriontasunaren irudia saldu digute, ez da, lortu dute gu konbentzitzea, ba, kontsumoaren bidez, bakarrik lortu aldugula aleitasuna, eta egia da, ba, kontsumo maila minimoa behar dugula gure oinarriak oinarrizko behar izanak betetzeko, baina hortik aratago, ba, beste hainbat kontsumo, ba, petza dezagun digitalizazioan edo lehen aipatzen zen Australiako bidaiak, ba, ez dugula behar, orduan, horre egiteko, eta esaten, bueno, energia kontsumo gutxiagorekin ere, alaiago bizal gara, noski, horretarako egin behar duguna, sistema goitik bera aldatu, ez da. Eta gero beste adarra edo, gure brokan beste adarra da, ultraberatz horietan ere fokoa ipintzea, ez da, gure ustez horrek gainera, horien aurkako neurriek kontsentso sozial handia eraiki dezaketelako, eta bueno, ekologikoki ere, ba, pausu positiboak izan daitezkelako dira nahikoak, segi esan neurriak are zabalagok izan behar dira, baina bueno, behintzat guk gure txikitasunetik saiatzen gara, horretan ere fokoa ipintzen. Bai, bueno, pixate erantzunez, ez? Bai, gauranik mendik atera eta zer egin behar dugun, ez? Pixate sukarroko horiakeko kideak esan dakoari jarraituta, ez? Uste dugu beharrezkoa dela, maila ideologikoan lantzea batez ere gaurdanik krisi egun sistemako eta izan jasaten ari den krisi ekologikoa, ez? Hau da, ulertzen dugu azken urteetan atzera pausak eman ditugula maila ideologikoan, eta beharrezkoa dela berriz ere Euskal Herri langilea, ez, edo kontzientziatzea egun jasaten ari den egorataz, ez, eta kontzientzia horren bitartez antolakuntzarako tresnak baita ere sortzen eta eskaintzen joatea, ez. Ezkan beharrezko dugu, hori, ez, egun bai makroproiektu edo sistema kapitalistak berak eramaten dituen ondorioak sozializatu, benetan hauen jatorria eta helburuak aztertu, eta honetarako antolakuntzarako eta borrokarako marko horretzerrinen sortzea, ez, pixkatek ekarriko dutzuena. Eta kolapsoaren inguruan esan dagoari jarraituz ez, nik uste gehiago, igual gaizki bertu ez baldin baut ez, azken sistema kapitalista bera moldatzeko eta momentu historikoko errealitatera egokitzeko almen oso handia daukala, eta naiz eta lehen gai batzuk desagertzera joan, ez, edo desagertuz joan, ditula beste lehen gai batzuk bere ganatu eta bere produkziora egokitzeko almena baita ere, ez. Bai, nik gehitzeko bertzei gabe, uste dudala kolapsoaren testu inguru horretan edo sortuko den panorama izango dela gehien bat, eta erranduen bezala orain, nola formulatzen da. Kapitalismoa gai dela bere burua berformulatzeko eta zapalkuntza moduak betikotzeko modu batean edo bestean, baina egia dela etorkizkuneko testu inguru horietan langile klasea izango dela horren ondorioak eroz eta gehiago pairatuko dituena. Horregatik nik uste dut beharrezkoa dela eta baliabideen agorpen honen aurrean gure jabetzan pausoak ematen hastea gaurdanik, eta horrek ekartzen du guk herri bezala ere bai nola bizi gaitezkeen pentsatzen jartzea eta egiten hastea, uste dut. Eta aipatu den ideien planoan edo aldaketa kultural bamateko orduan, uste dut beharrezkoa dela gaur egun mugimendu ekologista bat sortzea bere baitan Euskal Herrian, lehenago ere egona dela, baina gaur egungo testu inguruari behar bezala helduko diona eta gai honi esplizituki lanketa bat emango diona eta hori zabalduko duena, nire ustez. Niko igual bai eskaztu zait,
erantzutea hori esan duzunaren kapitalismoaren berrarmatzeko gaitasuna, duda bari kapitalismo badauka berrarmatzeko gaitasuna, nik uste dut inbeste krisi ekologikotan gaudela sartuta, nun oso zaila den horri buelta ematea. Buelta emateko erabakarri izango zen, karo, kapitalismoak kapitalak behar du etengabeko metaketarako gaitasuna, ez da, orduan. Etorkizunean, metaketa hori egiten jarraitu izateko, gerta daiteken bakarra da, batzutan ditzen dena destrukzion kreatiba edo, ez? Dela, kapital kopuru izugarri bat zultzitzea, eta orduan gero hortik hasiera izatea, baina, hori izango zen, benetako ondamendi hori bera igual izango zen kolapsoa, ikusten dugun muga hain handiekin kapitalismonako klima larrialdi alde batetik, gero materialen muga, erregai fosilak ere ari direla heltzen euren estrakzio puntu gorenera, eta kapitala gero eta handiagoa da, ezta? Orduan, hori da nire okurtzen zaren hipotesi bakarra, edo beste aukera izango litzateke agian fusio nuklearra, horren behintzat, ein batean, bai, argindarraren produkzio bermatuko zuela, eta igual gero, hidrogenoarekin albidetuko lukeena, igual, sistema globalizatu industrialak funtzionatzen jarraitzea inbatean, baina beste hipotesi guztiak nire ustez ez dira posiblek, eta gainera kapitalistan zinktaketatik eta horko euren mentez pensanteak ere jasi dira hori plazaratzen. Adibidez Bill Gatesek atera zuen duela urte bat, edo urte bi, horreko urtean igual, liburu bat hori klima aldaketari buruz, eta aztertzen zuen, klima aldaketari aurre egiteko, ze innovazio teknologiko bat ziren, ez da, ze berak plantetzen zuen hasiera fixen, kapitalismoa behar du askunde, zion horrela ditzen, baina zuen hori askundea behar da, ez da, gizarte hasi behar da, eta hori egiteko, klima aldaketari aurre egiteko aukera bakarrak dira, irten bide teknologikoak, ez da, eta hor, egiten zuen apura publizidadea, berak inbertitzen dituen hainbat alorrena, baina zenbait alorretan berak ere onartzen zuen, gaur egun ere ez dagoela, ez da, aukera posiblerik, eta berak planteatzen zuen aukerak, ikusteko aukera batzu nahiko zorak zirela, adibidez planteatzen zuen, itxaso bidezko garraioa deskarbonizatzeko, barku merkanteetan ipintzea fisio nuklearra eta horren bidez, motore nuklear horren bidez funtzionatzea. Hori zen berak planteatzen zuena egingarri moduan. Berriz, beste hainbat alorretan, adibidez, hormigoia, zementoa, hain fundamentala dena gaur egungo kapitalismoarako, hori produzitzerakoan bai ala bai, erreakzio kimikoaren ondorioz, karbano dioxidoa botatzen da atmosferara, ezta? Eta hori Bill Gatesek onartzen zuen, horretarako oraindik ez dagoela, ez da ideia sororik horre aurre egiteko. Eta beste hainbat alorretan ere, hori agertzen zen. Orduan nire ustez, oso zaila, eta ez bada ezinezkoa, izango da kapitalismoa berrinmendatzea, eta krisi ekologikoa gainditu izatea. Hori bai, kapitalismoaren desagerpenak ez du esan nahi, dominazio sistema bertan bera galitzen denik. Eukiko nuke, neofeudalismo bat, edo batek dakize moduko sistema bildurgarri, ez da? Ez bat dugu guk, langileok beste alternatiba bat planteatzen. Ez dakit pizka bat, zuk esan duzunaren arira, nire ustez kolapsoaz hitz egiten dugunean, hitz egiten dugu kolapso biofiziko, ez? Edo bizitza albidetzen duen zera hori guztia arriskoan dagola, ez? Eta hori azeleratu da, batez ere, petroleo merkearen erabilerari esker lortu da izugarrizko txikizia paregabea beste aurreko garai eta garaikoekin konparatzen baldin badugu, eta hor daukagu antropozenoren kontua, ez? Dela ikusgarria lurraren azalean zein den, extraktibismoaren ondorioz eta gizakiak egin duenaren kaltearen ondorioz ikusten da horren aztarnaia lurraren azalean, ez? Hori da antropozenok esaten duena, bataz beste. Eta bai, kapitalismoak ziurazki ez, kapitalismoari da berrazmatzen, saiatzen, eta hor daukago energia berriztagarrien kontuan nolari diren saltzen, eta hori, baina argi dago petrolearekin lortu den jartzea makinaria guztia, nekazaritza industriala, abeltzantza industriala, gehi, hemen aipatu ditugun proiektoie guztia, gehi osagai guztia, gehi makinaria martzan jartzeko, orain makinaria teknoagroindustriala petroleoari esker lortu dena hain zuntzitzaia dena, hori beste energia mota batzuekin, are gutxiago berriztagarri gaizki deitutako energiekin
ezinezkoa da ordezkatzea. Hori, bueno, espertuek esaten dute ez nik. Eta, bueno, hor dago, las ilusiones renovables, lude lagunen liburua, ez? Oso ongi adierazten du, azaltzen dute. Beste iruzkin bat edo beste komentarioren bat edo animatzen zarete. Bueno, agian nik igual Deabruaren abokatuaren papera igual jokatuko dut. Eta, bueno, kontutxo bat, igual Julenek planteatu du, ez? Sozialismoak eta nolabait gainditu egingo lukela nolabait olako, ez? Kolapso egoera bat edo, baino, claro, zoritxarrez, sozialismoaren nolabait jarduerak, hainbat jarduera historikoki oso amalurrarekiko bederen nahiko kaltegarriak izan dira, ez? Ez daki sozialismo berberaz ari garen edo zer, baino, ze, karo, gaur egun, gaur egun biztan da Putin ez dela komunista, baino esan nahi dut, orain arteko Sovietar batasunaren jokabidea nahiko desarrollista izan da, ez? Bueno, Txina zer esanik ez. Txina, bueno, eztabaidagarria da komunista den edo, baina ez da komunista biztan da. Izan daiteke, ba hori ez, estatu kapitalismoa edo, izan daiteke. Nola, ze sozialismoa zari garen? Bueno, egia esan dudala, sozialismoarekin, ez? Sistema kapitalistak aurrera mandako ingurunearen suntxipen hori gaindituko ez dela, baina hau ez dugu ulertzen zentzu determinista batean, hau da, ulertzen dugu sozialismoarekin soilik lortuko dela, benetan arlo ekonomikoan planifikazio bat aurrera matea, ez? Hau da, ezin dugu nolabait krisi ekologiko honen aurrean, ez, edozen motatako alternatiba jarri, ez, hau da, guk ulertzen dugu sozialismoarekin, edo azken langile klaseak boterea eskuratzarekin izango zuela, azken produkzioaren kontrola bera, ez, eta helburua izango litzakela, gizarteak behar dituen beharren asetzea, eta honetarako produzituko zuela aina, ez. Sovietar batasuna desarrollista izan dela, arlo, bai, eraikuntza aldetik, ez, bai, desarrolloak garatu zuela, ez, baina, leheno baita ere baipatutako indigenismoaren kontuarekin, ez, gukuletzen dugu, azkean, dialektika oinarri hartuta, ez, azkean ezinezkoa dela, ingurune aldetik lehengo puntu berdinera bueltatzea, ez? Hau da, ulertu behar dugu, egun egiten ditugun planteamenduak egun dagoen ingurune motarekin plantatu behar ditugula, ez? Hau da, zinezkoa dela berriz ere lehengo errealitate berdinera itzultzea, ez? Hau da, errealitate etengabeko aldaketan dago, eta inoiz ez da puntu berbera bueltatzen, ez? Desarrollismoaren kontuarekin, egia ez dakagu oso garatuta honen gaineko posizioa, baina azkean ulertzen dugu langile klasearen eta gizartearen eta ingurunearen oreka horretan langile klasearen bizi baldintzak hobetzea baldin badago ulertuta baita ere lanaren arloan teknologia hau aurreratzearekin batera ematen diren eraikuntza edo desarrolloekin, hauek azkenan begionez ikusten ditugu, ez? Eta Sovietar batasunari pixkat aipua egin diozula eta desarrollista, ez? Edo igual krisi ekologiko horren baitan baita ere, edo igual ingurunea ez dutela hainbeste errespetatu edo ez direla ez duela krisi ekologiko hori gainditzeko baldintzari jartzen edo
uste, Sobietar Batasunean egia hartu zirela zenbait dekretu edo lege ingurunea hain zuzen ere errespetatze aldera, ez? Eta hain uste horre lurrari buruzko 1917 dekretua, baso eta lurrazpiko ur eta mineral guztiak Sobietar Batasunaren estatuaren menpe geratu zirenak eta hauen kontrola estatuak bera zuena, eta azkenan hauek egiten du hoien banaketa eta kontrola, edo espezien babesa, BOP ingurumenaren babeserako elkartea 1924 urtean sortuta, eta 1985 urtean 37 milioi pertsona edukitzera batzera edo iritsi zena, ez? Edota 1998ko naturaren eraldaketarako plan handia milaka hektarea birforestatu zituena baita ere, ez? Egia da, Stalinen hilketaren ostean, ingurumena zaindu edo oreka hau mantentzearen aldeko dekretu edo eta legeak albo batera edo utzten joan zirela, azken Sobietar Batasunaren erorketarekin batera, baina Sobietar Batasunak hartu zituen hain zuzen ere gizartea eta ingurunearen metabolismoa edo hauen arteko oreka zaintzearen neurri desente. Nik maila pertsonalean etzeingo dut, ez HT bezala, sozialismoa kritikatzen dut alde batean, baina alde ere egingo dut adibide honekin. Sobietar Batasuna eta alde komunista guzti ura altzariuzko arretxetik bota aurretik, Alemania bigarren mundu gerraz geroztik, zuet banatua zegoela, ez? Alemania komunista eta Alemania kapitalista. Eta egin zuten halako esposizio edo enpresen erakusketa bat, eta alderdi Alemania komunistako batzuk joan ziren bonbila batzuekin. Eta esaten zieten bere kide kapitalistei. Ara, ze bonbila, 40 urte irauten ditu bonbila honek. Eta kapitalistak esan zion, eta zertarako nahi duzu hori, ez? Karo, sozialismoak badu gauz bat ona. Ez dugu etekina zertan hartu behar, ez? Orduan, alde horretatik egin daiteke hobekuntzak. Egia esan da, 70-80 hamarkada arte ekologismoaren ikuspegia zegoela, eta komunismo eta sozialistatik saiatu zirela langileak, Errusia, Marxen akats bat izan zen, soilik herri industrializatutan egingo dela iraultza. Errusian egin zen, gehienak nekazariak zirenean, eta gainera nekazari ez Euskal Herrian bezala jabeak eta gainera morroiak zirena, hor feudalismo hutsa zen. Errege eta bere familia guztia zuten, Zarre eta bere familia, baina ongi hilda, hori bat ziren esplotatzaile itzela, jendea bizi zen morroi bezala 20. mendean. Eta hor sortzen da komunismoa, eta hor saiatzen dira, jendeari onurak ematen, ikuspegi desarrollista batekin, esketzeko besterik, ez? Baina sozialismoak izan dezake, sozialismoa, anarkismoa, anarko-komunismoa, berdin zait, ezkerreko ikuspegia, jendea eta bizitza erdigunean jartzen duen ideologiak aukera izanen du nolabait ere olako mekanismoak egiten, ez? Eta kapitalismoak eta eskubiak egingo ez duena. Eta besterik gabe Txina ere ni naiz, Txinazalean ez izango, are gutxiago ni naiz Ipar Korea tarra, bakatuko ez duen, bromatan da. Baina Txinak, 50 urte hauetan, 800 milioi pertsona pobreziatik atera ditu. Nola atera ditu? Bere basoak, bere lurrak, dena kutsatzen eta desarrollatzen, ez? Karo, bere egin dute guk bizi dugun maila hartzea. Eta horrek zer esan nahi du? Lehen gaiak eta gortzen ari dela, eta horregatik kolapsoa edo dena delako hori geroz eta hurbila dago, ez? Venezuelan berdin gertatu zen. Venezuelan petrolio pilo bat oso ona, oso garesti saltzen zuten, eta jendea pobrezian bizi zen. Eta Hugo Chávezek 4 aldaketa txikiekin jendeari alfabetatzea lortu zuen, kubatar medikuek begiko operazio egiten zituzten jendea itxua. Venezuelan jendea itxua zegoen operazio kutra bat egiten ezin zuelako. Horrela esaten dut, ezkerrak badu aukera gauzak hobetzeko, ez? Kapitalistak edo egongo dira
A ber, publikoak zer esaten duen? Nahiko isilik dago. A ber, iruzkinen bat, komentarioen bat, galderaren bat. Bueno, agian, ez bado inorre hitz egin nahi, nik neuki hitz egingo dut. Beste kontu bat, ez naiz egituko la polemikan, sozialismoa, zen motatako sozialismoa eta beste kontu bat zabalduko, beste meloi bat zabalduko dut. Askotan, planteatzen duguna da, askotan esaten dugute, eske zuek utopikoak zaretela, eta ez dakit zer. Eta nik gogoan dut aurreko maingurutik aterata, eta, betiko kontuak, agertzen dira, zenolako etorkizuna nahi dugun, zenolako ekonomia mota nahi dugun, orain askot hitz egiten da ekonomia zirkularraz, badirudi ezinezkoa dela ekonomia zirkular, igual espirala izan beharko zela, baina, nolabait konzeptua hori, kilometro zerua, autozentratutako ekonomiaz, eta pixkot, nahiko zarrak garenok, nik adibidez, Tejeria kalekoa naiz, betian ikan bizi izan naizan, ahal izan dudanetan, bederen, eta, nik ezagutu izan dut, kale hortan, adibidez, bi zurgindegi, ezagutu dut guarnizioneria bat, ezagutu dut bi ultramarinos, ultramarinosien dendakola, taberna askoz gutxiago, taberna bakarra zeon, nere tartean, Tejeria beko partea, goiko partea, ez nuen horren ongi ezautzen, bazegoen izotz fabrika bat, nere etxe azpian, izotz olako blokeak egiten zitunak, eta gero tabernetan eta partitzen zitunak, ez? Nolabait izozkiak ez zeuden, mailu batekin eramaten zuten, bazegoen ekonomia bat kale hortan, karo, zer esanik ez, zuek hartzen balin baduzue Iruñeko karrika guztien merkatalguniak, lantegiak, eta bar, sekulako, berez ekonomia autozentratua zen. Ari naiz duela 50, 60, duela 60 urtekoa, ez? Orduan, karo, askotan, eske zuek utopikoa zaretela, baina nolabait, ez naiz defenditzen ari ze esplotazio mota egongo ziren langileoiekiko eta hori beste kontu bat. Da, hitz egiten ari garena da, nolabait, ze nolako ekonomia suerta daiteken beste nolabait globalizaziotik kanpoko ikuspegi horrekin. Ez daki, segurazki zuek ere ezagutu izan dituzue olako kasuak edo, karo, biztan da, Iruña garaiaietan askoz ez populazio txikiagoa zuela. Baina, nolabait, gaur egungo hiri populatu batean, agian Barcelona batek edo Madril batek igual ez du erremediorik, baina, Iruña bezalako hiri bat nolabait beste modu batez antola ditekelakoan nago, ez? Eta hortik ere, hor badago beste eztabaida lerro bat, nahi balen baduzue hortaz hitz egin edo. Hau bai. Justu guztok esan dako problematikari edo erantzunez, azken finean, Iruñar
garai hartako Iruña eta gaur egun arteko Iruña gizartean egondan evoluzioa, azken finean oinarri nagusietako bat da kapitalisten arteko lehian, haien nahi eta gogoa berrikuntzak sartzeko, esplotazioa areagotzeko, produkzioa areagotzeko, eta azken finean makina vapor, itxasontziak, telegrafoa, irratia, interneta garatu direnean, azken finean ahalbidetzen dira, mundu mailako transakzioak, eta hemen Nafarroan ere badago industria txokolatero bat, adibidez, dago kakao hemen ez landatzen, kakao kartzen da, beste mundu bat, beste kontinente batetik, ez? Azken finean, zertara noa, hain justu mainguraren izenburua bueltatuz ez, klase borrokari gabeko gizartera, azken finean, ezin dugu lertu beste motatako gizarte bat egitea, ez badugu klase borroka kontuan hartzen eta garapena kontuan hartzen, ez? Ze bestela, garai hartako izotz fabrikako gerenteak, garai hartako bi zurgindegi oitako gerenteek ez zuten lehiatzen Leroy Merlinekin, ez zuten lehiatzen Brico Depot edo alako multinazionalekin, ez zuten behar hori, ez zuten ondo zegoen gaur egun lehia hori apurtu ezean, mundu mailako lehiaketa lehia kapitalista amaitu ezean, hori bortxaz izan behar duena, ezin da bueltatu, ezin da garatu beste urbanismo bat edo beste ekonomia bat, beste logika batean, ez? Berriz ere bueltatzea azken finean tamaina ere egondalako baldintzatu da gizartearen evoluzioan zehar garraio bideei, hobekuntza teknologikoi eta bar, ez? Azken finean feudalismo garaian edo erdi aroan zehar amalurrekiko ustiak eta askoz murritzagoa zen, ez egon enbesterago teknologiarik eta horretara bueltatzeko ere behin lehia kapitalista garatuta ezin dugu hori errotik kendu gabe beste gizarte bat urbanismo soia edo ekonomia garraioak soiak beste modu batean ulertu. Nik polemika sartzeko, badago ekologismoan sektore txiki bat, ez dakit eskuin muturra edo flipantea edo zer, esaten duena, gure mundua, izaki biziduna da, gaia eta hori, eta oso populatua dagoela, ez? Eta gu garela pixka bat zomorroak eta ez? Orduan, planteatzen dute jendartea 3.000 milioitik bera egon bar dela, ez? Orduan, hori astakeri bada, baina ez itxoin pixka bat, egoera zailtzen baldin bada, demagun Afrika, direla pobrenak, beltzak, ez? Ura hidrogenezko lehergailuekin akabatu, eta hor baduzu kriston territorioa berriz ere metaketa kapitalistari egiteko, ez? Orain astakeria dira, baina Trump bezalako jendearekin eta eskuin muturra bezalako jendeekin, nik eta arma nuklearra dituztenekin, nik ezakit olako egoetara iriz gaitezkeen. Oso zaila da, ikusten dut orain, baina egoerak brutalak. Eta gero ikuspegi euskaldun batetik, larrialdi klimatiko honek errefuxiatu klimatikoak ekarriko ditu. Orain hor Nilo ibaia, ez dakit sortzen den Etiopian edo, represa bat egin dute, solidarioak ez zeudenan ere, egin dute, eta honek gatazka izango du Egiptorekin. Eta gatazka uraena. Himalaietan sortzen den ura ere, Txina, India, Pakistan, 1.300, gehi 300, zerretan egara, 1.500 milioi pertsona baino gehiagoko egoeretaraz. Etortzen bazaizkigu ja ikuspegi egoista batetik. Euskal Herria etortzen baldin badira 6 milion errefuxiatu, non gelditzen da gure kultura? Imaginatu Ameriketan Maputxeak izango zirela 20.000 eta tzotzilak Txiapasen 6.000 eta hartutzen zaizkie milaka eta milaka europearrez. Desegiten dira.
ja gelditzen dira lurri gabe, gelditzen dira kultura gabe, ez? Orduan nik ere esaten dut, jakina errefuxiatuak ongi torrek izan behar direla, baina egoera batzuk izan daitezke oso larriak. Beraz, jeiki eta guazen denak borroka. Ez, bueno, apur bat, orain gorkak esan dagoaren ari da, ez? Ja, ideia horiekin hasi direla batzu ekiten, ez? Eskuin muturreko hainbat terrorista, azkenen urtetako egon zen adiez El Paso, nor Texasen Mexikorekin mugan, eta hor, eskuin muturreko terrorista joan zen horra, eta hil zituen hainbat mexikar edo mexikar jatorriko hainbat pertsona, eta hor bere manifestuan, hori esaten zuen, ez? Ondamendi ekologiko batera bidean goaz, egin behar duguna da, biztanleriaren nahikoa kopuru akatu, horrelako gure bizimodua, gure bizimodua sostengagarria izan da din, ez? Zelanda berrian ere, beste atentatu bat egon zen, kasu honetan musulmanen aurka, meskita batean, eta berak ere, bere manifestu horretan, hori aipatzen zuen. Gizartea sostengagarria izateko, egin behar duguna dela, jendea akatu, ez da? Eta apur bat horiek ideiak doaz ere, zuk esan zunetik gorka, ez? Gure kultura bestu behar dugula, hori ere, hori eskuin muturetik ere planteatzen dute, ez da, immigrazioaren bidez eta Europa arrasa ari dela desagertzen. Eta gara kontzeptu horiek eta ideia horiek oso arriskutsuak direla eta segurazki indarra hartuko dutela ondamendi ekologiko baterantza baldin bagoaz. Eta horrekin lotuta eta apur lehen Juliok esan duena urbanismoarena, ze, karo, ari gara pentsatzen immigrazioari emadagar imaginatzen, kanpotik ona, ez da, baina gertatuko dena segurazki etorkizunan da, lehen zuke patu dituzu, Barcelona, Madrid, metropoli horiek, baina, Euskal Herrian ere Bilbo metropoli gigantea daukagu, guk etxea daukaguna, eta esan behar dugu Bizkaia adibidez dela, Espainia mailako 3. provintzia dentsoena. Odan, Bizkaia ezin da inundik inora izan autosuficientea, elikadurari, ez noski energiari buruz dagokionan, ez da, orduan, segurazki etorkizunan ikusiko duguna da, makrometropoli horietatik, jendeak alde egin beharko duela landa mundura, eta da, orain makrometropoli horietan bizigaren horiek ere, agian izango gara, etorkizunean etorkinak, eta, pairatuko dugu hori, egoera hori, ez da, esan daiteke. Edo, igual, realojatuko gaituzte, hori, esango dute, akatuko dute ez dakizema pertsona, demagun Nigerian, edo, agian hori ez da oso leku egoki izango bizitzeko, eta, igual, kolonia bidaliko dituzte mendik, edo, bate daki zelako astakeriak, ez da. Pizkate demografiaren eztabaida horretara bueltatuz, ez? Ustez baita ere, eztabaida horretan kokatu behar dugula, baita ere klase parametroetan, ez? Jendea hil edo jendea soberan dagoenean esate dutenean, benetan plantatzen ari direna, benetan langile klasearen estratus da balena akabatzea, eta burgesak bizi irauta, ez? Baita ere, hirugarren munduko edo ditzen zaion horren jendea hiltzea benetan da planteatzen dutena, eta inolaz ere ez inongo burges bate hiltzea ez dute planteatuko, eta baita ere sistema kapitalistak berak aurrera ematen duen suntxiketa ekologikoa desitxuratzea daramatza, ez? Hau da, planteatzen dute edo mahaigaineratzen dute eztabaidaren abiapuntua edo zentralitatea jendearen edo populazioaren tamainan eta ez benetan kapitalismoak aurrera ematen duen suntxipenan berda, ez? Orduan horrela iristen dira ondori horietara, ez? Eta nik uste immigrazio horren arrisku kulturarekin edo eztabaida horrekin nik uste kontu asko eduki behar dugula, hain zuzen ere Sukarroko horiokeko kidea esan da bezala, azken ultra eskuindarrek erabiltzen duten eztabaida edo puntua da, eta nik uste benetan zuke maigaineratutako populazio horrek berdan emigratu baldin badu, da benetan bere bizitza arriskuan ikusten dutelako, ez, eta horre nik uste eztabaidatu beharko ditzakela edo maigaineratu beharko ditzakela, lehen etxiko dugun kultura bat, edo benetan izaki bizitu batzuen bizitza bera, ez.
Bueno, Komentatzea bakarrik, sin más, ez da klasea bakarrik, izango da arraza ere, eta, ari garela hitz egiten, ez beti zuritasun batetik eta hortik ari garela abiatzen, eri, sin más, ez da baidatik atrazitzean ere hor, jarri nahi nuela mai gainean, kontuan hartzekoa dela nondik ari garen eta ez oinarritik abiatzen garen, bakarrik, sin más, klasaren kontzeptua niri egiten zaitala batzutan, arista asko ditula. Eta aztertu behar dela toki askotatik. Nik ere bai izan nahi nuen, lehen esan duzuela egia dela, baina ikusi behar dela ean hondik hartzen dugun, baina hori krisi klimatikoaren ondorioak langile klasea pairatzen ari dituela, eta hori bai guztiz egia, ez da guztiz egia da, baina da langile klasearen sektore pobrenetarikoak pairatzen ari dira oraintxe. Pairatuko ditugu lagu hemen, europearrak, txuriak, gizonak, neskak, argi dago etorkizunean pairatuko ditugula, eta gutxinaka nabaritzen ari direla aldaketak, baina gure europeozentrismotik ikusten ditugula gauzak, eta hori ere bai izaten aldera arazo bat, etorkizunean, etorkinen zerarekin, hori krisi klimatikoaren ondorioetatik, eta horretarako, agian zuk esan duzunaren arira, zin izango den zer egin, gero hemendik ateratzerakoan, hitz egin den haustura kulturalari erreparatuz, argi dago hori lortu behar dugula, kapitalismoak inposatzen digun kultura horrekin apurtzea, baina hori izan behar dugu argi gure arteko sareak edo eraikitzen egingo dela, eta zakit gure arteko eztabaidak onak izaten eta ez gure arteko liskarrak, ezkertiarren artekoak, antifasisten arteko liskarrak izaten. Orduan hori sortu behar dugula edo eraiki behar dugula atzean utzi gabe, mundu bat atzean inor atzean utzi gabekoa ezakit. Ni pixkate interbentzioari erantzutarren, langile klasea hitz egiten dugunean, bere lan indarra saltzera behartuta dagoen pertsona oroz hitz egiten dugu, bai beltzak izan, zuriak izan, gizonak izan edo emakumeak izan, azkenean ulertzen dugu gizartea produkzio sozialen arabera bi klase existitzen direla, bai burgesia produkzio baliabidearen jabetzarekin, eta langile klaseak bere lan indarra saltzea dagoen estratua bezala, noski langile klasearen barnean bereizketa eta estratu ezberdinak daudela, baina ulertu gara dago zapalkuntza, naiz eta modu berdinan ez pairatu, zapalkuntza bera dela, bere zapalkuntza mantentzen duen sistema bera dela, eta sistema hau gainditu edo suntsitzera bidea langile klaseak batu, antolatu eta honi aurre egin barra diola. Bereizketak eginez azken sortzen duguna da arrakalak sortu eta benetan langile klaseak sortu behar duen kontrabotere hori desitxuratu. Igual ez da baian sartu gabe asko, baina nik uste dut klasega ulertzen dut orokorran, baina baita ere izendatu behar dira gauzak, eta izendatzen dena ez da existitzen, eta generoak badauka bere garrantzia, zeren azkenean zaintzak askotan erortzen zaizkio batzuei, hitz egiten dugu Afrika, baina arrari gara hitz egiten bizi maila oso baju batetik, niri ikusi behar dugu guzti horren baitan ikulertzen dut. Ez dakite, oso zaila egiten zait batzutan, eztabaida ez
oso komplexuak direlako eztabaidak, ez? Hemendik Euskal Herritik egin behar dugu, baina horre ikusi behar dugu ere inguruan nola dagoen, ez? Osea, zaila egiten zait batzutan eztabaida hauetan. Nik egitu nahiko nuke, orai ateratzen ari den kolonialismoaren ikuspegi hortatik, arraza, kolonialismoa, klasea eta bar, eta esleitzen dugunean egoera bati edo klasea banatu dezakeen faktoreoa dela eta bar, beti ere hori irakurri behar dugula ze posiziotatik ari garen eta beti horre baduela arriskua dela zapalkuntza batzuk invisibilizatzeari, zeba adibidez eta lehen ere atera da kolapsoa zer izango da, ez da gizegu ari gara hori eztabaidatzen, baina leku askotan kolapsoa ja bizi dute, aspalditik bizi dute, eta gu gure posiziotik ematen du, guri heldu arte ez dela ezer pasatzen, ez? Eta nik uste dut egin dezakegun klase elkartasunik handiena dela batzutan, dekolonitate aldera ematera aurrera pausak ematea, eta Europar bezala ditugun privilegioei aurre egiten saiatzea gure partetik dugun guztiarekin. Vale, pixat eta ez sartzegatik hemen bumeran batean edo, ez pixat ja honekin bukatzeko, ez? Osea, nik uste hemen badagoela, langile klasea hitz egiten dugunean, benetan, noski, hori ez, Afrikako langiletaz hitz egiten dugu, Euskal Herriko langiletaz hitz egiten dugu, eta munduko langiletaz hitz egiten dugu, ez? Kapitalismoa gainditu behar denean, esaten dugunean, ez dugu esaten, soilik Euskal Herrian kapitalismoa bera gainditu behar dagoela, baizik eta mundu mailan gainditu behar dago, klaserik gabeko gizarte bat eraiki ahal izateko, ez? Horregatik, uste zumarratu behar dagoela, klaseaz hitz egiten dugunean, langile klaseaz hitz egiten dugunean, burgesiaz hitz egiten dugun modu berdinan, mundu mailako langile klaseaz hitz egiten dugu, noski, eremu praktikora eraman da, Euskal Herriko langileari egingo dugu referentzia, gure borroka edo gure antolakuntza markoa Euskal Herria den heinean. Noski, gure helburua izango da mundu mailako zapalkuntza guztiak gainditzea, eta hauek analizatzerako garaian edo analitza egiterako garaian abia puntu urtetik egingo dugu, baina gure praktika Euskal Herrian aurrera baten denez, bertan plantatuko kapitalismoa gainditzeko eta bertako langile klasea egingo dugu edo interpelatuko dugu antolakuntzarako eta borrokarako deia eginez. Nik polemikekin jarraitzeko eta beti ere HT gelitu kide bezala baizik eta baila pertsonalean klaseaz ari gara eta gizakia esplotatzearen aurka gauden bezala, nire lagun vegano antiespezistek esango luketen bezala gizakiek, animalek ere esplotatzeari edo beste esplotatzeari utzi beharko genioke, jakintzazue jaten dituzuen txekorren eta behien puzkerrek kotxeetatik ondoren CO2 metano gehien sortzen dutena, ez dela broma, ez dela tontakiri bat. Gaur egun sistema kapitalista, batez ere mendebaldean haragian pentsatua dago, eta nekazal produktu eta esplotazio gehienak soja dela, edo beste batzuk, fertilizanteak, Monsanto multinazionalak, hori dena bideratua dago, txuletoi hori, Pedro Sánchez babalor horrek, zantzuen bezala, txuletor, hori dena ere badela, ez, orduan polemikan sartuz, baina ez dute debatea zabaldu. Claro, nik hor uste dut hori ere eztabaida oso interesgarria dela. Eta da pentsatzea ia etorkizun postpetrolio batean ia antiespezismoa posible izango den, ezta? Eta hor bereziki, landaren munduari begira eginez, ulertu behar da historikoki, abentzen da, gaur egun, ezagutzen duguna da, abentzatza industrial, esaten da agian gaur egun, batzuek deitzen dute poiozeno gaur egun garaiari, askotan identifikatzen dugu okel kontsumoa, txuletoiarekin, benetan, gehien handitu den okel kontsumoa, oiazkoarena da, azkenengo 50 urtetan, 14 biderkatu da kontsumitzen den oiazko kopuru, ezta? Baina, abentzatza industrial horretatik haratago,
Egera nekazaritzak, abeltzaintzak historikoki oso faktore importantea izan dela nekazaritzen metabolismorako. Pentsa dezagun, abonorako, baina handi batean satza erabiltzen da, edo, hemen ezak izan ditzen zaion. Behi kaka edo animalien kaka, ez da? Gorotza, hori da. Ongarrirako, edo lurra mugitzeko, gaur egun traktoreak erabiltzen dira. Baina pentsa dezagun lehen, erabiltzen ziren edo saldiak, edo bueyes eta idia, edo astoa. Eta, orduan, etorkizun postpetrole batean posible izango da abeltzaintzarik gabe. Nik esango nuke ezetz, baina hori igual ez da baidarako puntu bat izan daiteke. Besterik, publikotik, nahiko publiko isila izan dugu gaur. Animatzen, azkeneko galdera edo azkeneko iruzkin. Bestela, zeozer gehitu nahi baduzu edo, orain duzu aukera, ze bestela moztuko dugu edo zer. Erki ba, Julio, internazionala abestuko dugu? Bukatzeko iragartzea heldu den ostegunean izango dela kolapsoaren aurkako mainguru zikloaren 3. maingurua. Ekofeminismo eta lurraren defentsa izenburupean izango da, eta bertan Gotzone Sestorain, etxaldekoa, Julia Martí, Omalekoa, Observatorio Amerika Latina, Jurre Ugarte idazlea, eta Mirene Begiristain, hau ekologista eta UPV-ko ikerlea edo. Elebiz izango da, baina itzulpen zerbitzua ziurtatuta dago. Orduan hori gonbidatuta zaudete, 3. mainguru horretara. Gero, hurrengo egunean, maiatzak 6an, ostiralarekin, egingo dugu nolabait atxeteren aurkako egunaren bezpera, eta hau izango da dena etxabakoizen, dakizuen bezala atxeteren geltoki berri eratu nahi dute, eta horre kokatuko dugu gure atxeteren aurkako bezpera. Atxaldeko 8 izango da mikromainguru txiki bat, hola atxete eta etxabakoiz izenekua, hor bertan sustraiko kide bat eta gero bertako auzo elkarteko kide batek azalduko du gaur egun zertan dagoen egitasmoa, atxeteren egitasmoa, bakizue PESISA edo UGPS euskeraz nolabait bermoldatzen ari dela eta nolabait bereiztu dela geltokia eraikuntza etxe bizitzan eraikuntzatik eta momentu berri batean gaude orain egitasmo horretan eta hori atxaldeko 7 izango da eta atxaldeko 8 atxetenen aurkako 2 monolito ezarriko ditugu, orduan inaugurazio izango da, eta pintxopotea, eta bar. Eta gero bukatzeko atxetenen aurkako eguna izango da, larunbatan, maiatzak 7an. Orduan, nahiko goiz, altxako gara, goizeko 9 Zizurko esparru gaztetxean, txokolate jate egingo dugu, gozari moduan, txokolate eta bizkotxa, indar berrituta ateratzeko mendi martxan. Izango da kale jira txiki bat ola Ardoiraino, eta gero hortik egingo dugu mendi buelta bat, atxeteak
suntsitu nahi dituen zonaldeak ezagutzeko taola, Arazuri aldera joko dugu, Amaiketakua, eta gero bueltan Ordubik aldea edo Barainaingo gaztetxean bazkari izango da. Apuntatzeko jarriko dugu, telefono bat eta gure helbide elektronikoa, orain iragarriko dugu, hemendik datozen egunotan, izena emateko, apuntatzeko bazkarirako. Gero, bazkari ondoren, aterako gara Kalejira Laian, remirekin, eta HTS kantuz egingo dugu, eta gero bat egingo dugu Euskararen aldeko manifestazioarekin, atxaldeko 5:00 abiatuko dena Antoniuti parketik, eta gero hortik segituko dugu Zabalde aldera, eta Zabaldin konzertua izango dugu, Oinutsik taldearen partetik, eta gero Digi Jambos. Orduan, gonbidatuta zaudete, eta, besterik gabe eskerrik asko etortzeagatikan, eskerrik asko izelariai, gainera batzuk oso urrutitik etorri dira, Bizkaia, Gipuzkoa, Baztan, eta Sakana. Eta esker mila zuei, eta